Orduan guk nahi izan duguna da Gipuzkoa osoak edukitzea tresna bat eta horregatik abia puntu bezala hasten gara Gipuzkoako Foru Aldundiaren protokolo honekin, baina guk nahi genuke eta helburu bezala gaur bilera markatu dugu datorren udarako edukitzea lurralde osoan Gipuzkoako laro eta bederatzi udalek baita ere edukitzea e, protokolo antzeko bat. Foraldundi bezala ba, emakumeen bortizkeriaren inguruan eta baita ere berdintasunaren ikuspeditik hainbat programa, hainbat e, e, ekintza martxan jarri ditugu, adibidez ez dugu ahaztu behar 2015ean aurreko legealdian foru plan bat onartu zela e, foraldundian ikuspeditik. Gero guk egin ditugu martxan jarri ditugu foru programa batzuk edo e, plan batzuk bat guretzako funtsezkoa dana eta gaurko ekimenari zentzu ematen diona da E, emakumeen kontrako bortizkeri ere aurre iteko aurre plana, e, hori onartu genuen aurroko urtean, eta an eta horrek ematen dio zentzua eta bizkarrezurra, arlo honi eta arazo honi eman behar dugun erantzun instituzional integralari. Protokolonek hiru estenatoki kontemplatzen ditu bai? Lehenengoa, ez den atoki zero eh, deitu egin diogu, eta inzuzen ere, emana datorkigu, eh, bigarren akordio interinstituzionaletik. E, eh, 2008 garren urtean ja eh, sortu egintzen erantzun publikorako bigarren akordio instituzional honek kontemplatzen zitun nolabait e, eh, bueno, ba, erailketa gertatzen ziren unean eta aktibatzeko protokoloa, baina hain zuzen ere eraliketa hori bikotekide eta bikotekide hoien artean ez, gertatzen zirenak. Gureak beste bi estenatoki gehiago, eh, gehitu egiten dira protokolonetan, honetan, eta eh, nolabait eh, bigarren estenatoki zeron er, gertatzen diren erailketa hoietan gehitzen dira, baita ere erailketa gertatzen baldin bada, familien arteko erailketa baldin bada, ezagunak, ez ezagunak. Eta baita ere, e, kasu honetan estenatoki, lehenengo estenatokian, e, emakumen, emakume biktima den horren seme alabengan ere erailketa gertatzen baldin bada, txertatzen da baita ere estenatoki, lehenengo estenatokian, eta baita ere, ba, emakume biktima, eraso aurreko, aurreko eraso batetik ondorengo egunetan ere hiltzen baldin bada. Eh? Eta kasuistik hau ere txertatuta gelditzen da estenatoki honetan. Bigarren estenatokia dira gainentzeko guztiak.